Urtero. Urtero, bai. Eta gorkoa berezixa izan da, ezta? Berezixa, gainera, bai. Eta gustora egon gara. Bai, ikusten, eta bai, urtero etorri gara gainera, eta... Oso emozionante izen da, gero egin dabe hori, rekopilazio bat, hainbeste urtean ze gertatu da, da oso emozionante izen da, eta aparte oso edarra izen da, representazioa, eta bai, oso gustora. Ukigarrixa politxa, da gero, eurek ikusitxea, eszenarizioan, ondo. Trayektoria luzia 25 urte, ja, Zarzuela. Bai, oso lan ondixen jaubie, bai. Eskertzekoa da. Oso polita, eta además gogoratzen zara lehengoko Zarzuela, eta oso ondo, Oroitzapen asko etorri jatzu gaurkoan, aurreko Zarzueletan. Bai, hori da, bai. Hombre, errelebo behar da. Horre gauza guztien moduan, gentia beste urtietan poliki gaztiepe sartzen azibiko dira, eta nik hor ikusten dute, ontxe obrak inbidauen momentu hiru urte honetan, gai dan, jente barrixa sartzen azteko, eta hau nik uste mantendu inbidala, eta aurrera inbidala, nola ez. Hori da, gaurkoa gauza desberdin bat izango da. Orain, lehenengo 4 urtetan egindako gure lanak ikusiko ditugu zatitxo batzuk. Hemen bi belaunaldi juntaudi ez da, Zarzuelako bi aurpegi desberdin, zuena, lehenengo aldixa da Zarzuelan parte hartzen duzuena? Niria bai. Ni ez, ni txikitatik hemendik. Zenbat urte zoiz ja Zarzuelan? Bizitza oso, 14. 14 urte? Jaixo zinenetik orduen Zarzuelan sasestenari zuen? Bai, basikamente. Gaurkoa diferentia izan da, ez da? Urte hurrena, 25 urte, zelan bizi izan dozu zuek estenari zuen? Ondo, urduri, berezixa, baina... Eta ensaioak eta saiak izan die edo zelako izan da baina arteko prestaketia? Ez da gitona, edo oso gustora ibili gale. Noiz ensaio duzuen? Astian zihar edo zelan funtzioa da ensaioak? Aste arte eta ostegunetan. Eta zuia urtiak zoiaz, ez da? Eta gaurkoa? Aurten gutxi lana eukidugu, erropia zegoen ja, baina prestatu, atara, neurtu batzuk txikitxea zeukan, baina ondo. Eta oinartiko ibilbidea, 25 urte ibilizare zu hemen Zarzuelan edo zenbat? 23. Eta gaurko omenaldixa zelako izan da zuretako? Oso politxa, jostuna bat, hila dau eta urten dago argazkixea, eta, emozionante izan da, eta, Zelan ikusten duzu Zarzuelan etorkizuna? Oinarte izan da gauza bat? Bai, baina, uste dut, mutila falta diez, danok neski badaz, baina mutila ez da. Dantzetan adibidez, neski jantzeten da mutila bezala, eta, dantza itzen da, baina, ahotsa ezin da atara mutila bezala, eta, animatzen daue gaztiok, eta, gero segitzeko. Zuek neskaz lan ikusten duzu zuen belaunaldixak, badau jentia animauko darako saioetara edo? Zailtxo. Eta gube dantza itxen, baina beste... Ez duzu abesten, zari animetan? Playback.
Zarzualdia zelakoa izan da zuretako? Zarzuela zer izan da zuretzat? Bueno, dana. Bueno, zenbat orduan jozten da, bueno, nervixua, eta, bueno, baina ondo. Zein izatezan prozesua? Lehenengo aukeratzen obria, gero zuek azte zineten... Gero mertxe etortzen da, eta, bueno, aurten egon bidez holan jantzita, eta prestatu inbida, eta, bueno, bozeto bat itxen dago, eta gero kati da jostuna, bera da jostuna, eba itxen dauela gauzak, eta ja neurriak hartze, eta venga, banan, itxen, eta ontxe arte urten daudana politxa uste dut, Politxe zango da izure lana hor, estenari joan. Bai. Oin, tristuri ematen dago ikusten los burros, kintxilika dana, eta oin ez dakigu zer gertatuko da erropiekin, baina, bueno, ondo. Igual poko dugu beste bide bat erropa benidako bai, ez da, beste bizitza bat. Igual karnabeletarako erosaldu igual ingu, ez dakigu. Igual beste obra bat egongo da, bai antzokian. Bueno, adibidez doke, gure badaue erropia eskatu itzen da, eta, bueno, izten da, ez da herrirako dana. Egia esan gaur da nahiko gaurkua, o gutxienez urte honetako da nahiko berezia, ze da omenaldi bat bai pixkat errekorrido guztiari, orduan egia esan da nahiko unkigarria da nontzako, azkenean ikusitza bai mendik aurrerako etorkizunean ez dakigula oso ondo zer gertatuko den, ez dakigu izango den azkena edo ez, orduan da nontzako da pixkat, berezia esan lehik ez. Zapore honakin geratu zari, guztokatzu gaur indiakoa, zelan geratu da? Politxa, nik uste politxa erten dela, eta gustora geratu gara. Zenbat urte zoiaz ja Zarzuelan, zenbagarren urtea da emesazena? Hasieran ez nintzen hasi, pizka, ume txikiak neuzkan, eta igual urte pare bat egon nintzen jobarik. Baina gero ja hasi nintzenean, oin arte, ja oin, 3 aktuazio hauek eta... Arrasete musikalenako bada egun berezi bat, ez, Zarzuelana, asteburu hau? Bai, guretako oso berezia da, eta lan asko egin dugu aktuazioa prestatzeko, eta oso gustora gaude bai. Zelakoa izaten dien saioak, noiz heltzegatzu obra eta noiz astezarien saietan, zelakoa da prozesua? Iraian gutxi gora bera hasten gara, eta astero ostegunetan ensaiatzen dugu. Ordu bat eta erdi edo lan, baina gero ja, klaro, ailegatzen direnean azkenengo ensaioak horria luziagoak izaten diez, eta gogorragoak, klaro. Jotziaz gain irakasia bebazare, Arrasete musikalen, orduan ikiko zu bi papelak, ez da, erakitzi, obra bera, eta bukatu klasiak eta joan ensaiatzera. Eta, klaro, bukatzen dozu, superberandu beti, baina, bueno, gustora gaude orduan, gustora egonda, gauzak oso ondo egiten dira. Eta urtengo berezia izan da, ez da, 25. urte horren hau zelan bizi izan dozu? Bai, oso berezia da, porque gauza bat bukatu egiten da, ez da? Eta orduan, daz gauza batzuk, sobre todo, gogoratzen, ez? Joan dan jendia, por ejemplo, gurekin egoten San Luis Osatorre, atzekaldian onduan bebai ensaioetan, orduan gogorra egiten da, eta oso politxa izan da, tere ikustia berriro bebai, ze oindala asko dugula ikusten, eta, bueno, ni emozionatu naiz terekin behintzat. Aurten 25. urte hurrena da,
Ze moduz bizi izan duzue esperientzia, zelako izan da gaurko zarzuelia? Bueno, oso gustorak ditzu garez, indogun lana nistote gerri dela eta tabletan. Eta, gure beldurra edo zan, urtengo formato berri hau, jendean guztoko izango zen edo ez. Eta, bintzintzungo, esaten dauen etorritan jendia, esate. Jaso dituzue lehenengo feedbackak ja, edo? Bai, txaluak ugari jaso ditugu, imagino guztoko izan dela danondako. Suposatzen da ez dela zure lehenengo zarzuela, zelako izan da ibilbidea 25. honetara iritsi arte? Ni lehenengo zarzuelatik nago, ni 25 urte daramatemen zarzuelak egiten, eta oso esperientzia polita izan da ziratik, hasieran esperientzia oso gutxikin, gero ja poliki fanginen hartzen esperientzia, eta ja taulak beha, atzesten, eta lan talde oso politia dauko, oso giro ona dauko gure artien, eta hori da, niretzat onena, politxena da hori. Ibilbide honetan fango ziren, jentia faten, jentia etortzen, batzuk geratzen zari ondion, ez da? Batzuk gelitzen gare hemen. Jende pilo pasau da. Eta, alkatesak esan duen moduen, arrasateko jende asko, arrasateko da herriko lan bat, herriko endako inja, eta, pasau da jende dana, eskerrak emun, hemen egon garen 25 urteagatik, eta etortzen dien ikustea ikuslei bai, eskerrak. Mila esker, da noi, udalatxeari, eraguntzaiei, partaidei, publikoai, eta etortzen da jende dani. Aurrera begiraz lan ikusten duzu zarzuelan etorkizuna? Ikusi bida berroin ze pasetan da Maiantzokiarekin, eta taldiak erabakiko dau zer egin, zer egingo dugu hurrengo urtetan, eta hori ondion dau pizkate erabakitzeko.